topatu dugu, baina zu ez ara sukaldaria? Ez, ni ez naiz, ni personal taldekoa naiz. Mino, bueno, nere lana tokatzen zait pixko berandogo eta lehenago ere egin dut, eta bitarte horretan pues, alduten guztian laguntzen. Eta urte osoan zehar ere aritu zara landalan, ez? Bai, ni egondu naiz personaleko taldean, pues, jendia biltzen, laguntzaileak bilatzen, eta gero egin behar ziren ekitaldi eta gauzaz berdinetarako pues, pixko jendia antolatzen eta olako gauzetan. Gainera, bueno, lesakarra zara eta ikastolako ikasle hoia. Bai, lesakarra, ikasle hoia, familia guztia, bueno, ni nera naia, gurasuk ere bazkide dire, eta bueno, beti ikastolakin lotua. Ilusioa orduan ez, hau antolatzea? Bai, egia erran bai. Egia erran, bueno, helburu polita du eta bueno, lana egin behar da, urte terdiko lana da. Baina, bueno, gero eguna ongi ateitzen baldin bada, pues, pena merezi du. Astirik izango alduzu parrandarako? Gaur ez dut uste. Espero dut nire taldekidekin bertzegun batin elkartu alizatea eta pixko tospatu dena ongi atetzen baldin bada, horrela espero dugula. Bino gaur ez dut uste, gaur laneko eguna izanen da. Ba, animo eta eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Zesarrekin topatu gara ere ez. Zer modu, Zesar? Ondo, ondo, hemen giruan. Giruan lan pixkat inez, eta hemen Nafarra inez laguntzen pixkat. Zu ez ara lezakarra? Ez, Oiartzuarra naz. Baina hemen laguntzen? Noski, berden tokian, Euskararen alde. Zer espero duzu gaurko egunaz? Ba, lan haikia, besteik ez dugu espero. Ta egun aparta dugu, eta hola. Azterik izango alduzu ere parrandan egoteko? Ba ez, hiru alabak jo eta hemen dikan alabak zaintzea. Bueno, beste erabatez bizitzeko eguna, eh? Hoixen. Ba oso ondo pasa Zesar eta eskerrik asko. Zuei mil esker, agur. Kaixo Nerea, zer moduz? Oso ondo. Landalan. Bueno, antxe bertan hasi gagu, baina badakigu zazpitatik jendia da bilela hemen lanian, eta bueno, gu baina gira tortileekin, eta bueno, ondo. Nondik zatozte? Horeretatik. Eta bai. Hemen, hori, lan egitera eta bai. Euskararen alde. Bai, hori da, bueno, esan ziguten jendia behartzutela, eta orduan apuntatu gina. Bai. Bueno, dagoeneko jendea goiz da, baina maiketako bai. Hartzen ari dute, ez? Bai, sartu ea duela gutxi eta egia esan hori jendia ja zebilen bokatak egiten eta pila bat duina, baina ja jendia askatzen nahi da, orduan, bueno, pixkatu la aluzinatzen zugu oran pixkatu la sartu berritan gaude, baina bai, primeran dihoa dena. Zer da gehien eskatzen dena? Ba, ikusten detenez, pixkat irugi harra edo xolomua gehien bat, oain lehenengo tarte honetan. Baina, bueno, egia esan denetari da, osak, pentsatzen den jendea jasiko dela denetarik eskatzen. Gero parranda egingo duzu? Ez dakit, ateatzen genen ikusikoa, pentsatzen dut zeo zer behintzat hartuko dugula, baina, bueno, ikusiko da geho. Ba, eskerrik asko, animo eta ondo pasa. Bale, mi esker, zuei. Eskerrik gabe.
egunon, zer moduz? Ondo, ondo, oraintxe iritsi gara onaino, eta bueno, ba, oraintxe amiketako egiten, eta, bueno, ba, eguna berren lasten dugun edo. Nundik zatoz? Lizarratik. Nola ditzen zara? Ander. Eta Lizarratik autobusez edo kotxez? Autobusez iritsi gara, hortxe utzi dugu autobusa, eta lehenengo gune hau da. Zeintzuk, bueno, ze plan dituzu aurko? Ba, bueno, oraindik ere ondo-ondo ez dakigu zein den asmoa, ba, hori, lehenengo amiketako egin, eta orain ikusiko dugu berze egun aukeratzen dugun, eta noragoa zen. Eta ordua badaukazu, bueltatzeko? Bai, zeiterritan hartzen dugu autobusa, hori izan digute behintzat, eta ba, ordu arte behintzat aguantatuko dugu. Ba, eskerrik asko eta oso ondo pasa. Venga, ba, ale, aio. Altsasutar batekin topatu gara, eta gainera gaur feriak dian, ez? Altsasuko feria dire, bai. Eta hemen zaude? Ni hemen dago, bai. Txistuarekin jotzeko prest. Txistua jotzeko, alaitzeko hemen, Lesakalde hau. Nola deitzen zara? Ni Mikel, Mikel San Roman. Eta gune guztietan joko duzue? Nola? Gune guztietan joko duzue? Bai, gune guztietan ibiliko gera. Ez gara nekatuko. Egun osoan zehar? Bueno, batez ere biak arte, bazkal ordu arte, gero arratsaldean ikusiko dugu. Bai. Ibilbidea egingo duzu? Ibilbidea osoa bai. Hala da. Ba, oso ondo pasa. Berdin, berdin. Hala, agur, egun ondo pasa dano. Lehenengo egunean jarraitzen dugu eta izarorekin topatu gara, zer moduz? Oso ondo. Hau da zure lehendabiziko aldia Nafarra oinezen, ez? Bai. Eta zer moduz ari zara pasatzen? Oso ondo, oraindik ez naiz toki guztietara joan, baina oso ondo pasatzen ari naiz. Puzgarrien ondoan zaude, hor ibilizara? Ez, oraintxe ibiliko naiz. Eta ze plan dituzu gaurko? Ba, gero igual amabietan jungo gara ikustera John Vega nire lagunekin. Ah, ze ondo, eta ibilbidea egingo duzu? Ez dakit, ez nago seguru. Ikusiko da. Bai. Ba, eskerrik asko izaro, oso ondo pasa. Agur. Hirukote jator bat aurkitu dugu ere, zer moduz? Ondo. Ondo. Nola ditzen zarete? Maule. Enara. Eta Helene. Eta zenbat urte dituzue? Amabi. Amar. Zazpi. Zer egingo duzue gaur? Ba, ez dakit, Oian Vega ikustera planeatu edo, da, kau planeatuta jutia, eta gero ibilbidea egingo dugu, eta gero mendikan ibiliko gara. Bai, bilkarrekin goaz. Puzgarrietan egon zarete? Ez, ondio ganez. Orain joango gara. Bai. Eta hau ere da zuen lehendabiziko aldia Nafarra oinezen? Bai. Lesakakoak zarete? Ez, Eibartikan gatoz. Bai, Eibartikan. Ba, ze ondo, ez? Bai. Ba, oso ondo pasa, irukote. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Agur. Agur. Iruñako bikote bat harrapatu dugu orain, zer moduz? Ongi. Zuen lehendabiziko aldia Nafarra oinezen? Ez. Nafarroa oinezen pasadun urtean ere bai egon ginen. Eta, bueno, nola deitzen zarete? Ni Aroa. Eta ni Irati. Eta zenbat urte dituzue? 11. 8 eta 4an kumplo. Bai, beteko dituz urteak, ba zorionak. Eta hemen ospatzen gutxi gora bera. Bai. Bueno, oraindik falta da pixka bai. Bai. Zer egingo duzue gaur? Pues ibilbidea egin eta hemen bazkaldu. Zer bazkalduko duzue? Taloak? Bokatak. Eta bueno, orain arte zer egin duzue? Hemen itxoin. Hemen montatzeko, ez? Bai. Ba, oso ongi pasa bikote. Eskerrik asko. Agur. Antxoaingo kuadrilla txiki bat aurkitu dugu, zenbat urte dituzue? 9. 7. 8. 10. 11. 10. Eta nola ditzen zarete? Oier. Inez. Esteve. Martin. Julen. Aitor. Lagunak zarete? Ai, eta orain montatuko zarete. Bueno, ba, oso ondo pasa.
Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuk ere bai. Agur, agur. Eta orain beste hirukote bat eta Lesakakoa gainera. Bai, ez? Ikastolakoak? Bai. Nola ditzen zarete? Leire, Ziara, Laida. Eta zuek bi aizpak zarete? Bai. Eta hiruak lagunak? Bai. Zenbat urte dituzue? 9. 7. 9. Eta ze ilusioa, zuen herrian Nafarroa oineza? Bai. Zerbait berezirik egin duzue urtean zehar? Bueno. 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 Bueno, ez dakit, abestu edo abestia ikasi edo ez dakit. Abestia ba. Ikasi. Bai. Ikasi de gutera. Eta agertu zarete bideoan? Bai. Ez. Ez. Bueno, baina polita, ez? Bai. Eta zer egingo duzue gaur? Kampuan bazkaldu, eta gero ibilbidea egin. Eta area guztietan egongo gara hiruek. Eta taloak jango dituzue edo bokatak? Bai. Bai, bokatak. Ba, oso ondo pasa eta eskerrik asko. Zuei. Kaixo, saloa. Aupa Lesaka. Iruñeko beste hirukote bat, nola ditzen zarete? Urtatx. Aizeder. Enaiz. Eta zenbat urte dituzue? 5. 10. 8. Zer egingo duzue gaur? Puzgarriatan montatu. Jolastu. Jolastu. Eta, bueno, anai arrebak zarete, ez? Bai. Eta hau alda zuen lehendabiziko aldia Nafarroa oinezen? Ez. Bai, beste urteetan egon zarete, bai. Eta gero ze planak dituzue? Bueno, jolastu esan duzue, orain arte zer egin duzue? Oraindik, osea, justu iritsi gara eta montatu behar gara hemen, eta gero bigarren gunera eta gune guztietatik pasatuko gara. Ondo pasatzen ari duzue? Bai. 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 Ba, horrela segi eta mil esker. Zuei. Zuei. Zarrapatu dugu ere lehenengo gunean, landalan. Bai, hemen txe. Bueno, ez zara Lesakarra? Nongoa? Nungoa zara. Ah, ni Lesamakoa. Bai, eta, bai. Bizkaikoa. Eta oinezetara joaten altzara normalean, edo hau da alda lehen da biziko aldia? Batxutan. Hau da bigarren eskoa. Eta lehengoan ez non egon nintzen. Ez da, gineiz akordatzen, baina oindela bi urte dortik. Jende asko gerturatzen da? Bueno, egiten bago denbora hona bai, baina ostantzien ez. Ostantzien danak etxean. Eta denborarika izango alduzu gero ere parrandan egoteko? Bo,
Ez dakit. Gauean igual. Baina oraintxe, dau jefe alboan. Ez dakit. Bueno, zer moduz hasi duzu eguna? De momento ondo. Egiten duten bora ona eta ondo. Ja saldu guzeu zer eta badan hobeto. Egune. Primeran, ba ez dizu denbora askorik enduko. Vale, perfecto. Kaixo Saloa, aupa Lizarra! Lizarrako bikote bat aurkitu dugu orain, nola ditzen zarete? Andrea. Eta Miren. Hamaiketakoa hartzen, ez? Bai. Oraintxe seri gara, garagardoa hartu eta Euskolabel aragia probatu dugu. Hori da. Bai. Ona dago? Bai, Oso ona. Zer egingo duzu gaur? Ibilbidea egin eta gero kontzertuak ikusi. Hori da, bai. Zuen gustokoa dagoen talderen bat aldago? Bai. Triki Dantz ikusiko dugu, Iseo Dodosa. Iseo ere, eta bai. Eta Horeka Trekiz. Hori da. Ibilbidea egingo duzu ere? Bai, beti egiten beti. Dugu, bai. Ta, guretzako pizkat motza da, eh? Bai. bai, da motza da, bai. Bueno, ba, oso ondo pasa eta eskerrik asko. Zuei. Vale. Agur. Agur. Hori, hori, zuen!
mundu guztia bera, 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 bera. Mundu guztia makurruturik. Bagoaz denok, iru zematzenakoan salto handi baten bilagoaz. Ba, bi, iru! Daukazu gaurko. Ba, kontzertutan egon eta erronka ikusi. Eta, pues, eguna pasa. Lagunekin. Bai. Ba, eskerrik asko Ainhoa, oso ondo pasa. Ai, berdin. Agur. Oraingoen beste Lizarrako kuadrilla batekin aurkitu gara. Zer moduz ari zarete pasatzen? Oso ondo. Badakizu Lizarrakoak edo non gaudela, osea que omnipresentea gara. Autobusez etorri zarete? Bai, autobusez. Ni kotxez. Da gero zer dutan dago buelta? Ba, uste dut zazpitan amaitzen dela, baina, bueno, askotan galdu ditugu autobusak, beraz gaur ez dakizu gertatuko den ere. Gu edaria amaitzen denean buelta, osea que... Eta gaur ze plan duzue? Ba, buelta bat emango dugu, giroa ikusiko dugu eta parranda pizka bat agian ere. Nik nahi nuen ibilbidea egin osoa eta gero edaten hastea, baina azkenan ez da demorarik egon ibilbidea egiteko,
Orduan ja. Astelena dela kontuan daukagu, eh? Baina bueno, bueltatxo bat emango dugu. Oraindik eguna luzea da ibilbidea egiteko. Bai, bai. Egingo dugu gero arratsaldean edo egingo dugu. Ba, oso ongi pasa eta eskerrik asko. Venga. Oraingoan beste nesken kuadrilla batekin aurkitu gara. Zer moduz, bueno, zuen izenak? Irene, Chris, Esti. Ta zer moduz eguna? Oso ongi. Goizeko 9:00etan itxi gara Iruñatik eta hemen bigarren arean egon gara gehien bat. Lehenengo arean ere egon gara, baino gehien gustatzen egun area hau da. Orduan oso ongi. Autobusez edo kotxez? Autobusez. Geltokitik etorri gara. Ai. Iruñan hartu dugu autobusa eta hemen utzi gaitu justo, osea que oso gustora. Ase ordutan bultatzen zarete? 8:00etan. Bai, 8:00etan hartuko gaitu hemendik ere. Osea que no, baino. Bueno, horrela egunaz disfrutatzeko, ez? Bai, gero gainera. Gero bukatuko dugu ibilbidea. Ibilbide osoa. Oraindik bakarrik egin dugu lehenengo eta bigarren area, baino gero egingo dugu hirugarrena eta laugarrena ere. Eta baduzue kontzerturen bat ikusi nahi duzuena? Oian Bega gehien bat eta gero ere Triki Dantz ere gustoko dugu. Bai, hemen egon gara Triki Dantz orduan, etorriko gara berriro, osea egongo dugu ibilbide bukaera eta bueltatu Triki Dantz ikusteko eta ja hemendik autobusera eta etxera joango gara. Ba, oso ongi pasa, eskerrik asko. Ia esker. Eskerrik asko. Agure, ongi pasa. Oso ondo, edertu. Ze egiten du bizkaitar bat hemen, Lesakan? Ba, Lesakako laguma daukagu hemen, bueno, Lesakako laguma daukagu, eta berak zan zigun ia etorriko ginen laguntze da, eta etorri gara. Eta hemen gaude goiz guztia laguntzen musikako zerak zaintzen, eta... Parrandarako astirik izango duzu? Atzo egon ginen pixka bat juntzan ibili ginen, eta gaur emango dugu hartzalan buelta bat, eta gero joango gara Bilbora, Sevillar lan egin behar dugu, eta parranda gutxi gaur. Baina egun polita, ez? Bai, bai, da gainera gura aldi oso ona. Sorta daukagu gerizpetan gaudelako, ze guzkia gaur gogor jotzen du. Baina, ondo, gustora, bai, oso ondo. Ba, oso ongi pasa, bai, eta eskerrik asko. Ba, eskerrik asko zuen. Agur. Emakumeik dagoen emekor, lesakako kantu unean, emakumeik gaude emekor dagoen!
Iragarri den bezala giro bikaina lehenengo eta bigarren guneetan, umeen eta gazteen guneak. Orain goazen jaiaz disfrutatzera, eskerrik asko hor egoteagatik eta bihar arte.